Julen Atxorra Egurrola, euskal preso politiko lekeitiarra, Frantzia aldian atzilotu zuten 1986an. 2000-garren hamarkadan, hiru aldiz estraditatu zuten Espainiara, epaiketen kontuak direla tarteko. 2012an ostera, behin betiko Espainian geratu zen. Julen Atxorra Egurrolak, Frantzian egindako urteak, 15 urte, gobernu espainiarrak ez dizkio konputatzen. Julen Atxorra ez da preso bakarra egoera horretan aurkitzen dana. Beste 51 preso dira Frantzian egindako urteak gobernu espainiarrak konputatzen ez dizkiona.